Bale, eskerrik asko itxaso. Eta, esan behar aldiok ezer. Zer baina? Bere semean naizela adibidez? Ba, adibidez. Zertzio eta esako. Ezagutu gena idiat lehen da bizi. Kevin, nahi ez duan zerbait jakingo bau? Otzaidak esora. Bihotzak zera esaten zidak. Lehen da bizi ezagutu, eta alaxe egingo diat. Tipo horrek ire ama abandonatu zian ordun zegoela jakin zuen Bai, alaxe izan zuan. Bere bulogoko garbitzaia orduan utzi zuenean, bere familia galtzeko arriskoa ikusita baetzian ezer gehiago jakina izan. Oraintxe esan duk, familia batik. Bai, emaztea eta bi seme alaba. Zer? Kevin, nahi erredak dituk? Hori izugarria duk? Bai, izugarria. Jaidi, hau, nagusiak ustedik obrako materiala gu lapurtu dugula. Benitok esan dianez, Amaruko gazte batzuk ikusi zitian pabilloetan. Zegiten zuten gaztoiek sarekoko pabaioietan. Ik zer usten du. Jolaserako material bila ibiliko zituen. Edo saltzeko, batek sakik, baino Amaruko gazteak azaldu eta materiala desagertzea bat izan zituan. Ba, naguseria esan eta listo. Horixe, eta sinistu ingo zigupa. Ba, egia esan etzago korretarako. Bolo-bolo zebilek utakoren bat botako duela, errudun azaltzen ez bada. Sarekoko nagusiak horrela argituko diguztia, langileren bat kanpora bota, eta listo. Guri egukitzen etzagun bitartian. Zer esaten ari aiz ba? Ba, hiru txiki ditiat etxean, eta egunero jaten ditek, eta hipoteka, eta... Esadik eskatuk eskatzeko arrazoik izan baino lehen. Bai? Bale, bagoaz. Venga. Txunalduk, Gutxi gora bera. kezkatuta zaudek? Nire aitaren enpresari buruz ari zituen, ezta? Lapura direla usterik berak. Eta? Ez dituan beraiek ezan. Noi, ba, behi da, putada baduk. Baina hiri bost.